Aurrak, zioen irakasleak, gaznaume bilduxeak alabaina, zehazka hotzetan sartzen ziren, eta zutondoan burdinazko zaren gainean trebez, kerrena plaz, itzindu burriei eskainiak, idortzen jartzen, zilborari amoztu bezain laste. Kanpoan normak zuri zeuden goizetan, egiazko aurrak jaikitzen zirenean, zutara hurbiltzen ziren, gagoean koteratu gazura zipoetan plisti-plasta jausika. Jakintxua bereari ekiten ziola. Gure haurtzaroko gertakaria zerabizkidan gogoan. Unkidura kutunen mugetan murgiltzen nintzen. Euskal literaturaren urrezko orrialdeak hauro txaroko oroitzapen idatziz bateak direla kontuan edukiz. Baten pentxe gorriak, bestearen haien aula eta azkenaren amodio urdin paregabeak zerrendatzea aski da alatan, uste dut. Adinean, oizen noan, einean alor horretako kolko erraustuaren inarrostea zilegi zaidala eni ere. Neure memoria ez da ordea, utzain eta harreman oinez betetzen, ardik akailaz, aspatu gaznatzeko, esnez eta eskur klaska ozenez, osatu hartalde meakoiez baino. Eskerrak gainerako idazleen hitzak anitzen zere zibilizatuagoak direla. Dena bezperetako intentzun urrin eta marekiko maitasun zutzu. Ez dira pagano basatiak eta ikastoletako aurrek horien perpausetan errespetuaren eta sanotzasunaren derrigorrezko enzenplo hartuko duten nazaiki.